Baina zertarako balio ez dudala sentitzen dut. Ez dut objekturik behar, tirua baizik! Zen materialista. Piromano bat naiz. Itxura ona duzu. Zure moduko parasitoak gugaikarriak zarete. Eguna! Ez dakit dena erreala den ala amets bat baino ez. Arnold, mundu horretan ezinezkoa da amets egitea. Nortzerezu? Maitagarri bat naiz. Bai, hori badakit. Ez da osasun seinale gizarte gaixo bati ongi egokituta egotea. Ez duzue pentsatu inoiz zer dagoen haratago? Beste leku bat, beste bizimodu bat. Nik aske izan nahi dut! Zuk baino ezin duzu egin. Jarraitu zuari, Arnold, jarraitu zuan! Gure harremana suntsitzen ari da eta zuk ihes egitea baino ez duzu buruan. Mundua agertoki zoragarri bat da, baina aktore multzo negargarria da. Ez altzaizu oso bitxia iruditzen inguratzen nahi duen guztia. Zera balitz bezala. Zera. Dekoratua.